gure artean euskara gure eguneroko zereginetan. Orain 15 eguneko ariketa baten hasiera dugu, eta bertan ariketa horretan parte hartzera gonbidatzen zaituztegu gure aurrekin, gure gazteekin, gure eguneroko bizian euskara erabili dezagun. Baina ariketa hori 15 egunetakoa bakarrik ez litzateke izan beharko, baizik eta urte osoan erabili beharko genuke. Beraz, parte hartzera gonbidatzen zaituztegu. Azaroaren 22tik abenduaren 5era ariketa praktikoa burutzeko hainbat gune izango ditugu herrian. Hezkuntza zentruetako sarrera irteerak, Fadura eta Gobelako kiroldegiak, eta herriko 9 parke eta plaza aurren aurrean helduok heltzeko espazio bihurtuko ditugu. Gogoratu nahiko genuke, eskoletako eta kaleetako guneetaz gain, ariketa hau etxean egiteko helburua duela. Azaroaren 22tik abenduaren 5era bitartean, aurren erreferente garen Getxoko guraso, irakasle, zaintzaile, entrenatzaile, zenide eta oro har, helduok hizkuntza ohiturak aldatzeko eta euskara gehiago egiteko aukera izango dugu. Gure seme-alabek euskaraz egingo dute, helduon artean euskaraz egiten eta ondo pasatzen ikusten bagaituzte. Helduon arteko hizkuntza portaerak bere biziko garrantzia du belaunaldi gazteek euskararen jabekuntza osoa izan dezaten, euskararen eta haren balio sozialaren gaineko oharmen positiboa osa dezaten eta erabilera arau normalak barnera ditzaten. Belaunaldi gazteengan eragitea eta haiek euskara normaltasunez erabiltzea lortu nahi badugu, helduok badugu zeresana eta zeregina. Aurren aurrean helduok heldu ekimen honen bidez, hain zuzen, horretan egitea da asmoa. Euskararen transmisioa, misio posiblea delako.